Ez dugu autu hori iten, elkarteek dute autu hori iten, izen emateak denboran, hor bakotsak hautatzen du, ea artekoetan A mailan ematen dituzten, ala B mailan, edo helduetan, hori elkarte bakotsak du autu hori egiten. Eta gero ikusiko ditugun lau pilotari gazte horiek, jantzin hautan mintegian parte hartu zutela duela 2 urte batzuk duela urte bat, zer zen mintegiaren konzeptua pixka bat esplikatzen aldaukuzu behiz? Hor, Henrik errandu ostian, beraz, lau pilotari horiek aski ongi zautzen genituera, mintegiek beraz antolatzen ditugu, eran nahi baitu beraz hor ekipak nahazten ditugula, haintzineko, urruñako pilotari bat haitzen alko da, ez dakit, Sarako pilotari batekin, edo Maureko pilotari batekin, hor komiteak ditu ekipak osatzen, 8 talde beraz osatzen ditugu, eta gero txapelketa bat egiten dugu, beraz multxoko partidekin, eta gero final erdiekin. Eta hori asteburu baten gainean da, edo horko txapelketa bezala hilabete batzuk iraunen duen zerbait da? Bai, kasik 5-6 aste behar ditugu, beraz mintegi baten egiteko. Eta jakin behar da, ere, gaztean mintegian, beraz asteburu batekin bukatzen dugula. Asteburua gazteak, asteburu hori elgarkin pasatzen dute. Dona Paulen egiten dugu usaian. Hain zuzen ere, haintzin ejan bezala, ikusiko ditugun lau pilotariak, Legedoa, Bideondo, Getegi eta Lopezek mintegietan parte hartu dute. Eta Kanaldudeko ekipoarekin artxiboetan atseman ditugu 3 pilotari filmatuak izan zirenak. Ejan nahi baitu Mathieu Bideondo, Jon Getegi eta Patxi Lopez. Ikus dezagun ze atsemana izan den. Asteburu hori oso ongi zen, lagunekin ginen eta hor denak, eta beraz denak pilota maite ditugu, eta oso ongi da hor bateratzea eta denak pilota maitetzeko hor izatea. Partidak internazional eko legeekin jostatzen ditugu. Beraz, belarriak onak dira, ez da xiloik, eta 2 mantxa behar dira lortu, partida irabazteko. Biak 15, batna balin bada, beste bat 10 puntutan. Nik nahiago dut trinketeko legeak, beraz 40 puntu, hola da. Nire helburua pro izatea da, aita bezala. Betiko amets bat da eta espero agian egun batez lortzea helburu hori. Ni munduko txapelketan joan, ez dakit Mexikon edo Frantzian ongi ere. Eta behar ba entrenamendu hainitzekin, behar ba ongi itake Elite Pro. Haitu behar da lanean eta eskolan ere ongi, eta pilotan ongi, entrenamendu hainitz, eta hoja.
Ikusi dugun bezala, gazte horiek ahunt motibatua dira gero zerbait egiteko, eta opa diegu oberena, eta ikusiz gaur ere finaletan dira. Ordean, jaiten aldugu mintegitik bide edeja egin dutela, ez, Peio? Gero haintzinetik, bai kimuetan, bai gaztetan, beti hor izan dira finalatik ez urrun beti. Beraz, ongi zautzen ditugu, ba. Orduan, pilotarik ikasik konfirmatuak direla jaiten aldugu, bidean direla konfirmatzeko. Bai, hor denek lauek jadanik finalak jokatu dituzte, beraz, esperientzi pixkat baute eien adinaren zat. Orduan, partida edeja ikusiko dugulakoan gero. Amaiur, zu mintzatuko zira, helduen urtean, eskuska txapelketa hortaz, helduden urtean nola pasako den, eta gazteak izanen direla presente ere helduden urteko txapelketa hortan. Baina zurekin hasi aintzin, badugu irudi batzuk pasatzeko eta gero zurekin gira. Ejan bezala, Maiur, mintzatuko zira, helduden urtean pasako den txapelketa hortaz, behiz pasako baita, eta nola ikusten duzu helduden urteko txapelketa hori orduan? Beraz, Henrik egan duen bezala ustion, egia da urtean gazte hainitz salkatu direla lehen maila urtean. Hor, deia, ikusten dugu badela Bixente Lafit, baina geroztik sartu dira beste batzuk. Eta asko gira piskat erakusten nor saikatu den lehen maila urtean. Beraz, lehen pilotaria Mikael Ugalde, Zaharrer segiko batzordeko pilotaria, eta beraz, ogoita 2 urteko pilotaria da. Eta beraz, lehen urtea zuen berak lehen mailan, Xabi Alkazenarekin egin du xapelketa. Xapelketa ona egin du, baina zauriturik egon da azken partidetan. Eta gian helduden urtean bera izanen den, ikusikoz, eta jere baigurin ezagutzen dugun bezala ez dira beti berdinak, emaiten tuzte forman diren pilotariak, eta jakinez gazteaintz badela baigurin ikusikoa bera izanen den titulara. Gero, bigarren gaztea Alexiegi, bera goizeko izarrak batzordeko pilotaria, ogoi urteko pilotaria, eta bera bigarren mailan hasi da, eta lehen mailara iganda, Andoni Iparrekin batera, eta Andoni Ipar beraz, berak 19 urte ditu, pilotari hori, ekipa horrek, erakusten du maila ona duela, final laurdenetan saikatu da. Abiadura hainitz maiten dute pilotaria, sustut Alexi Giorrek. Eta agian helduten urtean ere landierosak izaiten alko dira ere bai. Hirugarren edo laugarren bikotea, Malik Niang eta Antion Lujo, beraz Malik Niang ogoita 1 urteko pilotaria, goizeko izarrak batzordean ere ari da. Eta, bera badu zamait urte ere berezkoekin partida hainitz egiten dituela. Hainitzek esperantza unitz baute bere gainean pilotari indartsua baita, idea baitu, ezkerra, hobetu da ere bere pilota maila hobetu du. Eta bera Antion Lujorekin ari da, beste gazte bat, 20 urtekoa. Gero ondotik norri gaiten alda, helduden urtean aurkituko dugu Bixente Lafit, justuki, gurekin duguna. Berak 20 urte ditu, bakeko pilotaria, jaz igandena, eta pilotari kompletoa dela ere gaiten alda, airea ona du, ezkerra ere, ezker paritatik dineta, jokoan maite du, berak ere zergaitik ez gauza batekin ondoko urtean dako. Eta gero, John Sempol eta Einaute Txiberria, beraz, biek 21 urte dituzte. Einaute Txiberria gehiago ezagutzen dugu pilotari gisaz, eta
gaitasun hainitz ditu, berezkoekin hainitz partida egin ditu ere bai. Eta, hor bikote ona osatzen dute joan zen Polekin batera. Pilotari seurra delako joan, eta piskat klasikoa da, eta einautekin aritzeko behar da ere ulako pilotari bat, piskat tinkatzen duena, jokoa pausatzen duena. Eta, aurten ez dute baitez badaien egiazko maila egin, erakutsi. Baina ondoko urtean dako, urte bat hartuz, urte bat esperientzia hartuz, erraitik ez gehiago egin. Eta orain, aipatuko ditudan pilotariak bigarren mailan dira, baina baute oino manera lehen mailan saikatzeko, Frantziako xapelketa heldu baita. Beraz, lehen pilotaria Iban Jaurigi behi da, pilotari ezkerra, ez dira hainitz pilotari ezker maila ona dutenak. Eta beraz, berak 20 urte ditu, aurten atzo finala galdu du iparraldeko pilota batzordean. Ikusko, final erditan sartuko da Frantziakoan. Ageriko, bera Bastien Idibajenekin ari da, Bastien Idibajenek 20 urte ditu. Hor, ikusten dugu argazki horretan, beraz, Mark Mitu dituela egin argazkiak, eskertzen dugu ala ere, onartzeagatik. Airetik batzordeko pilotaria da, beraz, Bastien Idibajen, eta aurten ikusiko zeginen duten ere Frantziako xapelketan. Eta beste pilotaria Vincent Bideondo, 22 urteko pilotaria. Vincent Bideondo, beraz, 22 urteko pilotaria, Urruñajak batzordekoa. Aurten final erditan galdu du iparraldeko batzordean, baina Frantziakoan manera ukaiten aldu ere mailan sartzeko. Pilotari ere kompletua da, fiskoki bizki azkarra, gaitasunak ditu ere ahalak bat ditu. Eta seriosa da, lan hainitz egiten du ere maila oberenean hartzeko. Beraz, ikusiko, agian helduten urtean lehen mailan ikusiko duguna. Eta gero bat dira beste pilotari batzuk, ez dut haien argazkirik eman, baina aipatzen aldugu Antoni Lach, atzo irabazi baitu. Berak ere 19 urte ditu, zaharrek segin ari da, eta zergaitik ez ere lehen mailan izan helduten urtean. Eta bukatzeko ere eskertzen aldugu Manu Amado, eta argazki guzti horiek ere bere gandik etorri baitira. Beraz, beti goxo da ere argazki edekak ukaitea. Eta zer ziren, beraz, lehen mailan izan diren, edo izaiten aldiren pilotariak helduten urtean. Mil esker hainitz, Amaiur, ikusten dugunaz gazte hainitz izanen da helduten urtean. Eta plazer egiten du, pilotan gazteak ere ikustea. Eta intzuzen ere, Bixente Lafit gureki dugu, zu aurtendik izan zira haundiekin, jaiten aldugu, nola bizi ukan duzu, zaila zen, nola pasada? Deia aurten bigarren urtea zen lehen mailan, janden urtean igo ginen multzoen onotik, orduan aldaketa handia izan zen bigarren mailan eta lehen mailaren artean. Jokoa askoz azkarrago etortzen da eta dena tinkatu behar da, bigarren mailarekin askoz desberdina dela erraten alda. Eta urtean orduan segidan hasi ginuen lehen mailan, orduan ongi prestatu ginen, Arboneko txapelket torneoa egin ginuen, erraten alda lehen mailako pilotari horrenak anari direla ere, orduan txapelketa entzin entrenamendu hon bat da, entrenamendu bat bezala hartzen balin bada ongi pasatzen da. Eta orduan multzoen ondotik, gure multzotik ongi bigarren ateratu ginen, Iban eta Bixenteren ondotik. Eta gero, bigarren aldiz, bigarren multzo denboran, lehen partidan nik eskutan minartu dut. Orduan nire lekua utzi dut eta beste partidetan Johan Egia berrek ordezkatu dit. Eta jaten aldugu lan hona egin duela. Eta lehen mailan egon girela orten berari eta andon nire esker. Orduan ikusiko heldunen urtean, hobekiago pasatzen den. Orduan, esperientzia edera eta bizipen honak ukan dituzuela jaiten alda. Bai. Zuk, zinuke beste galdera bat, kirola mailan? Ibilbidea piskat aipatzeko, hor lehen mailan zira, baina orain arte, zer egin duzuzuk pilotari gisa, ze ibilbide ukan duzu? Orduan, txikitan beste guztiak bezala trinketea, eskerpaleta hemen eta frontoia egin dut. Gero
nire 13 urtetan, berara entrenatzea joan naiz, bera eta Lexakaren artean, Ezkerparetan, kolegioko lagunak han aitzen ziren eta elkarrekin joan gira. 4 urte pasatu ditut Ezkerparetan, Miarritzeko munduko txapelketak egin ditut, 22 urte azpiko txapelketak egin ditut. Eta gero, 18 urterekin trinketea berriz hartu dut, Miarritzen, baina artekorik ezen, nire taldean, orduan Simun Teletxearekin, txapelketa segina hartu dut bigarren mailan. Ezkerpareta aipatzeko, jada hemen iparraldean ez dela pilotaria initz ezkerpareta egiten duena. Nolako esperientzia izan da, deia ze karri dizu ezkerparetak zuri? Ezkerparetak ezkerra ekarri dit, gero ere indarra, pilota pixoagoa baita eta fitago etortzen da orduan gogortu behar da. Ere esperientzia fisikoki zailagoa dela erraten alda, batez ere buruz buru, plaza librean gogorra baita. Eta plazer asko, ezkerra ongi lantzea, eta gero... Orain hemen zira iparraldean, lehen mailan. Deia heldu den urterako, lehen mailan izan entzira, esperientzia gehiagorekin. Nola ikusten duzuzuk heldu den urteko xapelketa, jakinaz gazte hainitz izan entziztela. Beraz, nola ikusten duzu? Nire ustez, heldu den txapelketa idekia izango da, guztiz idekia. Badakigu bizpairu talde besteak baino azkarrago direla, baina laugarren lekuan nire ustez hartzekoa da. Ez da laugarren talde besteak baino azkarragorik. Orduan leku hori hartzea zergatik ez, ikusiko nola pasatzen den. Baina helburu nagusia laurdenetan sartzea da, gero Frantziako txapelketa egiteko. Eta orain gerosago, janait bost, lau urteren buruan, nun ikusten zira, zel bururekin heldu zira, kantxetara? Gehiengoak bezala helburua da Elite Pro pasatzea, oberenekin jostatzeko, baina hasteko nire maila oberena lortzea, ongi izateak, partida gehiago jostatzea, bezain batez ere udan, txapelketa ongi prestatzeko, eta ikusiko nola pasatzen den. Entrenamenduan aldetik zuk ze entrenamendu bere egiten duzu? Bere fiskoa nola lantzen duzu? Orduan egiten, hastean bi aldiz jotzen dut trinketean, gero entxatzen dut fisikoki entrenatzea, ben joatea muskulazioa egitera, eta bigarren eta gero korrika egitea, frakzione eta olako lanak eginez. Mire esker hainitz, Vicente, gurekin mintzatzeagatik. Biziki interesgarria zen, eta ikusi dugu pilotari aski kompletoa zinela eta esperientzia handikoa Ezkerparetan ariturik. Hain zuzen ere, amaiur ostion ikusi dugu bezala, joan zira Gasteizera. Endaiaren ikustera, baita atzarrikoen ikustera ere. Eta horiek ere ikus dezagun ze helbururekin heldu diren finaletara. Gaur ez gira baita ezpada CD edo liburuei interesatukoa, baizik eta egun pilota ipatuko dugu eta bi pilotari ezagutuko ditugu, beraz, segin ezazue. 2008an juniorretako txapelta jokatu nuen Gordonekin eta finalera heldu ginen Mons eta Ducasoren kontra. Esango nuke, eduki dugula aukera olako pelotari handiekin jokatzeko eta ez ditugula eduki haiek egituzten bideak goi maila horretara heltzeko. Hegoaldean ez da baita ezpada trinketea nagusi, Ezkerpareta da gehienik. Nola dintzaizu zuei trinketea egiteko gogoa? Hegoaldean herri guztietan Ezkerparetak ditugu, iparraldean trinketa dauzen moduan, hemen Ezkerparetak eta hasiera baten beti pelotan hemen hasten den ume guztiak, hasten dira eskuz jokatzen edo. Eta Ezkerparetan. Eta batez ere gure gaian, ekin baino pizka gazteago da, baina gure garaian 14-15 urterarte zen trinketan hasten. Orduan, ni esaterako hasi ninten 17 urterekin trinketean, baina bai gaur egun hasi dela abadinotik pizkate gai hori pizkat mugiten eta hasi dira eskolarteko umeen txapelketak egiten. Eta guk ez dugu sorte hori izan, baina bueno, ni behintzat
ez dakit, segatik hasi nintzen trinketean, txapelketa antolatzen hasi zelako, eta klubeko arduradunak bikote bate sartu zuen txapelketan, jokatzen hasi ginen, ondo jokatzen gainera, así que orduan izan zen 16 urterekin. Kadete 15 urterekin edo sartu ginen, eta txapelketa pase duen Bizkaia maila jolasteko, eta bide horretatik hasi, eta gero ikusten duzu, eskerpareta baino gustorago aritzen zarela igual trinketea, edo trinketeko pilota, edo jokamolde horretan, eta horrela sartu ginen saltza honetan. Beraz ikusten da, geroz eta gehiago jende motibatzen dela, egoaldean trinketean jokatzeko edo lehen bezala. Gogoengatik, ostakizegatik, nik uste azken 2-3 urtetan maila jaitsi egin dela, baina bai jende kopurua hasi dela. Nik uste egin behar dela bai klubetatik, bai federakuntzatik indarra bi joko motetara segitzeko eta ume horiek maila altua daukatenek edo hor goian dauzenak trinketean segitu eskero, nik uste ametik 5, 6, 10 urtera maila egon daitekela. Amaterren txapelketa edo afizionatuen txapelketa nik askotan konparaketa hori egiten dut, eta nik konparatu dut hemengo eskerparetako txapelketa da hango trinketeko txapelketako mailakoa. Eta hango eskerparetako txapelketa da hemengo trinketeko txapelketaren parekoa. Gero hortik gauz beste 4-5 pelotari maila altua badakagunak eta ez dakit, nik esango nuke hemengo maila pizkat eskaz geratzen dela guretako, eta horregatik egin behar izan dugu bidea iparraldera edo beste txapelketa batzuetara. Orain beraz finalean zizte, barean Antxordoki garat, nolako ekipa da? Uste dut ekainean jolastu genuen Senpereko jaietako txapelketako finala, galdu genuen 40-39, beraz favorito haiek dira, beraiek irabazi dutelako azken norgehiagoka, eta iruditzen zait bikote serioa, heldutasun puntu batekin, eta hori Antxordoki oso ondo ikusten dut, indartsu, eta gero garat oso gogor, eta aurre finaletan erakutsi zuten zen maila duten, biak daude momentu honean, eta bikote oso polita egiten dutela uste dut. Eta partida hori jokatzeko handiekin gaude. Pentsatzen dut defentsan izigarri honak direla, gibelak badu ezker handi bat, eta aintzinak ataka honak iten ditu, airez preseski eta ezkerraz ere ongi mozten du. Nolako partida ikusten duzu ezuek? Pentsatzen dugu partida gogorra izanen dela, eta bi jokolari azkarrak dira, bakigu izigarri biziak direla biak. Partida horretan, nun ikusten alduzu, nun pentsu duzu jokoa izanen dela? Nun eginen da jokoa, zure ustez? Haiek azkenean, bai atetik, garat atetik, aukera, ez dakit, gaitasun handiauka tantoa bukatzeko, azkar, bai frailean, bai sarera edo, eta Antxordoki aurretik garratzen duen oso pelotari bizia da, eta nik uste behar duela bizitasun hori pizkat apaltzen joan partida luzatu eta bizitasun hori apaldu, eta hori nik uste izan dela gure lana. Gu giberean haituko gira, eta hor gira hobekiena. Badakigu ez dutela eginen eskuko faltak, orduan luza izanen da partida bezala, baina behar dugu jo eta jo giberean, gure jokoa egin. Ni entzatuko nahiz ongi txakatzea deia, eta ere maiten badute Bixenteri edera ematea, eta gero entzatuko gira pundua finitzen askifite edo atxikitzen gogor. Bizarko trinketea zondako ona da, edo? Beraien txatere trinkete ona da, abiadura hartzen duelako pilotak, baina guri uste dut komeni zaigula aurrean pilotari biziak izatea eta beraien abiadura hori aprobetxatzeko. Eta Irisarriko trinketea Senperekoa bezala, edo guk entrenatzen duguna Badinokoa bezala, hori egiten laguntzen du, ez? Hor, Euskal Herriko edo Iparraldeko batzordeko txapelketa bukatuta, Frantziakoa ere bai. Zer espero duzu ezuek gerosago pilotari gisa? Lehenik eta final hau irabazten saiatu maila on bat eman, eta gero erakutsi beste mailetan dauden arduradunei maila honeko edo maila honeko pilotariekin jolastu ahal izateko moduan gaudela, eta aukera horiek ematea, ez? Ez du oparik eskatzen, ez da eman aukerak, eta guk erakutsi beharko dugu gero ea merezi dugun edo ez. Milesker hasteko ekita inarra, eta Kuraian beraz finalaren dako. Eman dugu beraz Zulaideko pilotari bat,
Peio Miguel Torrena, badakizu finala istante abian dela. Endaiakak Zuraideren kontra, nor ikusten zu irabazlezuk? Zuraide, Zergaitik? untxari direlako. Bestak ere untsa dira alere. Ez dute Zuraideren maila. Bon, alta uste dut pronostikoak ikusiz uste dut Zuraide pixka bat galtzaile emaiten dutela. Ez. Neok! Erreportai horrekin ikusi dugu hainiz jende ideia diferentekoa zela, baina partida ala ere zaila ikusten zutela gure lau pilotariak. Hemen gure kronikalariak pentsatzen duen Endaiak irabaziko duela, Bixentek ere. Anrik ez dakit nor pentsatzen duen, ikustea final hori irabazten. Pilotak. Pilotak irabaztea. Eta zuk Peio, berdin ideia bat? Latzeko zatzak egan egut, biek merezi dute, bitalde polita baitugu. Orduan ikusiko dugu gero pilota partidaren ondotik nok irabaziko duen. Eta orain proposatzen dauzuet Anri entzutea. Anri baduzu guri bilduma liburu bat presentatzeko, hemen duguna denek aintzinean. Zer da bilduma liburu hau? Peraldeko pilota batzordean erabaki hartu ginuen bilan bat egitea. Hor, 3. urtea bukatzen dugu, 3. mandatua, eta nahi ginuen bilduma bat egin irakutsiz gure lizentziadoneri, pelotazaleeri, publikoari, zelan egin dugun 3 urtez batzordean. Hori esplikatzeko sare sozialak baliatzen ditugu, baina nahi izan dugu liburusko hori egin, argazkiz bidez egina da, erakutsiz seurki zelan iten den, eta esplikatu bakotxek jakin dezan, formakuntzari buruz, hobekuntzari buruz, garapenari buruz zeiten dugun. Ez baita dena ezaguna, eta informazio egizan egin nuen liburuskori egin. Orduan, liburuntan 3 urteko bilduma dugu zuen proiektu eta txapelketa guziekin, hori da? Bai. Esplikatzen ditugu nola txapelketa berriak osatuak izan dien, ze formakuntza egiten ditugun, bai pilotarientzat eta baita ezitzailentzat adibidez, ze hageman berri sortzen dugun bertze erakundeekin, ze lan mota nahi dugun egin, elbarrituekin eta bar. Gauza honitz ditugu eta bertzean alako tresna bat, pixka bat publikoari irakusteko zeiten dugun. Eta hori izan da bidalia 6.500 ale bidali ditugu postaren bidez. Iparaldeko lizentziadun guzieri eta arduradun guzieri, hausapez guzieri eta gure hageman guzieri ere. Bi hizkuntzetan egin agenda azpein baratu behar da, eskolaz eta frantsesez. Hori indar bat iten baitugu urtarako. Pilota ondarea barima da, eskolare gure ondarea da. Eta hori nahi dugu erabili tresna bezala ere. Orduan ikusten dugunez, nahi baduzue pilota batzordearen behiukan, liburuska hontan oinahitzen altzizte edo webguneetan ere. Orduan orain lehen partida hasia intzin, azken galdetegi bati erantzun dute gure lau pilotariek, bigarren partidako lau pilotariek, eta ikus dezagun galdetegi hori nola pasaden Amaiurrekin. Orain bigarren partera pastuko gira, izanen da bestearen irudimena, eskata azaltzea. Pausatuko ditut galdera batzuk bati, bestearen gain eta erantzun beharko duzue, ados? Beraz, Inar, zurekin hasiko naiz. Eki adibidez, animale bat balitz, zein litzateke? Xakurra. Berak nahi du, sesena izan nahi du. Berak sesena esaten nahi du, baina nik esango astotxo bat. Etxean dagoen astotxo moduko bat. Aserreten denean, hola, nostikoa emoten duena, baina sesena edo sesena. Mendia maite du, betiko rika. Betiko rika bai. Hoi da. Zuri bana? Xente, azeria. Azeria? Bai, abila baita pixkan. Abila? Bai. Inar da aseri txiki bat. Aseri txikia, zergaitik hori? Itxura, txintxoa eta ona era dauka, baina beti dauka ideiaren bat hor, zerbait nahazteko. Bai, pilota jolasten eta hortik kanpo ere bihurri xamarra iruditzen zaitelako. Ibanen kalitaterik handiena?
beti pozik da, deitzen alduzu beti hor izanen da. Eta trabo bat edateko beti hor izanen da ere. Gaitzen du ez duela besteiten, gero. Ez duela edaten. Pegi zitron ezan du. Ez da pertsona ona, ez da zelan da eskuzabala eta tratatzeko atsegina. Berdin izigarri gisakoa, beti ordena eta galde egiten alduzu nahi duzuna hor izanen da. Eta maitu du besta ere, ni bizala pixkat. Edan gabe berak. Berak edaten du, berak. Hainitz. Nar, oso persona zintzoa, oso zintzoa eta maitagarria. Eta orain, faltarik handiena, zer da ez duen kalitatea. Puntualitatea beti berandu, oso berandu beti. Puntualitatearen kontrakoa. Azkarri egon nahi du lekuetan eta askotan urduritzen da horregatik, oso urduria. Eta hori, harinegi, lehengo gunean esaterako orain anekdota moduan esateko, armendaritzen seirako gehi gutxitan hasi zen partia eta arratsaldeko 3etan anginen. Bai, ados, Ez da segurra hori da. Ez da segurra entrenamendu bat hartzen balin badugu. Ez da segur etortzen. Bai. Aldatu da. Seriostu da. Eta Vicente seriosegia da. Baina edaten du. Baina edaten du sobera. Telebistako pertsonai bat izan balitz, inar zon hiltzateke. Euraldi aurkezlea edo. Euraldi aurkezten duen hori. Porrotx. Brad Pitt. Zenako Brad Pitt? Zenta edegena, Iban bezala. Nor emaitean du? Titin. Bai. Badulako, ezker eder bat badulako. Zein hitzek du gehien definitzen? Bizia. Edeka da. Itz berdina pentsatu benetan. Zigarri lagunak dira, laguna. Eta zure kasuan? Laguna. Azkarra. Ados. Orain mintzatzen zizte, endaia gehi. Xantza hon, gu forman gira. Beraien onena eman desatela partida horretan, gu ere beste horren beste ematen saiatuko gara. Txapelketa izigarri ederain dute eta espero ez direla sobera ongi izanen igandean, baina xantza hona lere. Eta laurok ongi jolastu eskero, deno disfrutatu eta partida edo txapela Bizkaiara ekarriko dugula. Ikusi dugunez, gure lau pilotariak motibatuak dira, elgar ezagutzen dira biziki untsa ere. Orduan, ustez, ikusiko dugun bigarren partida gaur biziki interesgarria izanen da. Anartean, bukatu dugu gure emankizunarekin, TVP-in guri sozireztenak ezantz webgunean partidak ikusiko dituzuela, ez zuzenean, baina zuzenean filmatua izan diren partidak ikusten ahalko dituzuela. Beste itzordua emaiten dauziat urtahilaren 18an, hiriburun izanen gira, joko garbi ezkerparetan ikusteko. Orain orduan ejan bezala lehen partida gazteekin, atzari urjunaren kontra, orduan hitza Beñati eta Eianderi usten diot.
Mil esker Leire zure hitza emanik eta bi bazui, emankizun biziki interesgarria zen. Arratsaldeon iritsarriko trinketuntarik berriz ere hemen gira, Ianderekin berriz ere, atxaldeon, Iande? Atxaldean behinat, eta entzule guziri. Hala, lehenik erraiteko barnean gira, behar bat kanpoan ere aroko izan zen, bai gurako kasko hortan edo behar bat laguneko gain horietan ere, bilan aldiuntan trinketeko aldi dugu, finala horentzat. Bai, egia da, izego horrekin kanpoan egiteko gogo emaiten dola, baina partida edegen esperantzan gogotik sartu gira barnera. Hala, hasteko gatza eman daukute lau pilotariek ustean ikusi ditugu reportaietan eta zinez behantetxea dauku ze eman duen partida horrek, ez da erran dutena bezala. Ofizialki ez dira sekuran izan bat bestaren kontra sasaiuntan hasteko, beraz ez dira lehiatu. Hatik bakarrik eraiteko izbat, lehiatu dira, aipatu duen bezala, senpereko pesten dinako, eta atzarriko ekipak irabazi zuen puntu batez bakarrik. Gaz gehiago baten emaiteko. Horrek emaiten aldo, ideia bat zer ikusiko dugun egon, eta errepikatzen albali maute gauza bera, guretzat hartzalegira. Hori izan dena instantean, orain lauak bi guti dira, beraz beste partida bat izanen da haintzin partida bat, eta hor gazteak lehiatuko dira bi ekipa, beraz lehenik hariko dira Urruñako konduari den Mathieu Bideondo eta Jan Legedoa, eta hariko dira atzarriko beste ekipa baten kontra, zenta helduak izanen dira lehen mailan atzarrikoak hori izanen dira, baina gaztetan ere ekipa bat bada finalan lehiatzen dena, beraz hori da López Patxi, senpereko pilotaria gehienik senperena izan dena, Jon Rentegirekin haiko dena hau zuraidarra beraz. Bi hitz erraiteko pilotariak ez baitira ahas prest oino berotzen nahi baitira eta piloten trebatzen eta hola, beraz instantean ikustiko ditugu trinketian zuzenki. Nola pastuta xapelketa berentzat lehenik Urruñarentzat. Multxoko partidetan lehenik lau multxoko partida zituzten eta lauetarik hiru irabazi dituzte eta hiruetarik bat irabazi dute ari izan gabe. Eta laugarrena hatik galdu zuten Urruñarek. Eta gero frango aixe joan dituzte partidak, ondoko partidak zenta finala laurdenak irabazi dute berrogoi eta hogeita hiru airetikeko ekiparen kontra. Eta final erdietan goizeko izarrakoer frango aixe nagusitu dira berrogoi eta hemezortzi. Beraz, bakarrik partida bat galdu dute. Orduan buru frango erreski joan dute beren xapelketa hau pilotari horiek, beraz pentsu dut formalizaren dira eta gero ikusiko. Bestaldetik atzarriko ekipak ere bost ziren beren multsuan lau partida jokatu dituzte, lau partidetarik hiru irabazi hauek ere, eta bat galdu zuten airetikeko ekiparen kontra. Eta gero kanporateko partidetan, final laurdenetan irabazi dute berrogoi eta hogeita hamabi denek bateko ekiparen kontra, eta finala erdia berrogoi eta hogeita hameka. Beraz, hauentzako pixkat gogorago izan zen final laurdenak eta finala erdiak, zenta bat airatu dute berrogoi eta hogeita hamabi eta hogeita hameka erran bezala. Baina horiek hor dira ere finalean, beraz ikusiko gazte horiek. Nor diren gazte horiek izenak ez dira arrotzak, Mathieu Bideondo, denek 17 urte dituzte, lehenik erraiteko gazteak. Mathieu Bideondo beti Urruñan aizan da, beraz Jan Legedoarekin. Eta ikusten dugulaik gazte-danik, janik kimuetan xapeldun izan ziren. Gero gaztetxoetan final erdietan, gazteetan final erdia, gazteetan ondoko urtean finalean, beraz ez dira nor nahi badute finalean eta... Usaia, iduriz, aspalditik, bai. Hori da. Beraz beti elgarrekena izantia Jan Legedoa eta beraz Bideondo Mathieu. Eta beste aldetik horiek ere ez dira arrotzak, Patxi López hau senpertarra erran dugu bezala aldiuntan ari da zuraidaren za, behinan beste senperen ari izan dena.
Hunek ere, umetxoetan janik finalean heldu zen. Gero, baitu ere gaztetxoetan xapelduntzen. Eta jaz final laurdenetan gelitu zen gazteetan. Eta aurten finalean beraz. Bai, partida hasiko da. Aurkezpenak hasia dituzte. Santxok aurkezten ditu beraz pilotariak, beraz zure ezkerreko aldetik dira atzarriko ekipak. Aurkezlaria hasten da eskuineko pilotariekin gorri ez direnak, beraz hori da Mathieu Bideondo, esko altxatu duela, eta Jan Logedoa beraz berekin nahiko dela, beraz gorriz izanen dira urruñarrak, eta horien kontra beraz perdez izanen baitira beraz atzerriko ekipa. Patxi Lopez beraz esko altxatzen duena. Senpertaja. Entzinetik haiko dena. Eta Jon Retegi gibeletik haiko dena berekin beraz. Epailea ere ezaguna. Christian Losegi azken aldean bezala epaile berazen ere, beraz ezagutzen dugu, berak ere ezagutzen du trinketa hori, beraz. Finala honintzat. Erran behar da trinketa hau frango untsa bete dela? Bai. Plazer egiten du. Plazer egiten du, lehen partia indako jaaniko inbertze jende urbiltzean. Eta hori, entzun dutenean, autobus bat jimeharra da Bilboko eskualde hortaik, Bizkaitarrak jimeharra dira, bai. Beraz, pentsatzeko da trinketa hau pixkat berotuko dutela. Aixia bezala, handik mende baldetik heldu zaigu. Hori da. Christian Losegi beraz emaiten ditu azken aholkuak pilotarieri. Eta hemendik istapat goiti behiti hasiko dira gure pilotariak. Gure kamerak ere denak lekuan dira, presgira partida hon baten ikusteko. Eta zuek ere gauza baldintza hoberenetan zirezte horren ikusteko beraz. Egia egiteko nik lau pilotari gazte hauek ez ditut biziki ezagutzen, batzuk ikusia ditut txipiagotan eta beste atzu izenez zaituak. Binan gaur plazer bat izanen da partida honetan ikustean nola ari diren gazte horiek. Pilota hasia entzin teknika mailan erran dezaban ikusi duzue hor kamera bat badela ezker motzaren ondoan hor, beraz hor ikustekoak izanen dira pilotariak sobraze lehatzen eskuneko eskalde horta eta beti gauza edera da. Lehen txakea falta indu, gaixoak. Pumpea gaizki indu, ahunt pumpe makurra, eta ez du biltzen nahi bezala azken momentuan, ez du atxemaiten ari izan kolpea, eta ez du pasatu maja, bai? Lehen txantxoa izanen da urruntian jentzat, segidan aldatu dute pilota, ez? Aldatu dute bere ala, bai, ez zuten gustukoa bestea, bai. Beraz, abiatuko da botatzerat Mathieu Bideondo ikusiko haunek nondik botatzen duen. Ezkerreko aldetik. Patxi, ez bildu du, nahi zuen bildu airetik, benen ez du lortu male usi. Bai, bere egitekoa zen, bai. Autu hona egin du, baina. Partia estapena, ez da beti egez, eskuin zartziare, eta ondokoak bilduko ditu ba. Alde honetan Jon Retegi lotzen da airetik. Taula edera gibelerat. Berez gibel Patxi Lopezek. Pilotako gorra Joan Legedorentzat. Pilota edera berriz. Ez, erdien usten du Maleruski. Lopezen puñoa bixi-bixia. Lehen punduak untsa berotzeko, pilota batzu erdian, batzu paret, pixkat eskualde, ezagaz susen hori nobina, normala, bileta bat dira, eta ez dute behar baso bera ezagutzen trinketa hau ere, eta behar dute pixkat pilota partida juntan txartu gure pilotariak, beraz. Eta final egunean, zainak ere
hor dira, gorputza lotu ikateatzena pilotaria batzutan, eta utzi behar da, lehen izerdi atorri arte. Erraiten den bezala finala bat ez da jokatzen edertasunaren za, baina irabazten da erraiten den bezala. Bai, ederki irabaztea puitako da. Hala, bizi-bizi hor zangotara. Ez du bildu alizan Maleruski Mathieu Bideondok, beraz berdinketa, nostuko lehen berdinketa izanen da hau. Bai, bi berdinetan diragu pilotarioak, beraz. Eskuneko paretatik itzulian, ez lehertu da pilota hau eta ez du bildu alizan Joan Logedoak. Hiru errentantoa atzarriko ekiparentzat. Hiru eta biga beraz. Ikusten da, astapenetik eskuineko sake hori nahi dutela entxeatu, eskuineko pareta miatuz. Behar bada labursko sakatzen dute, memento mehinan alare miniten, hemen, soko untan. Hoi xuxen. Azpitik hartu zuen, ez da erretz, azpitik hartzea hor botetik fitelu da eta... Bai, bortitzel duzen sake hori, biziki. Lau eta biga beraz. Ez dakitzun panteiletan ikusten duzuen emaitza, beraz, lau eta biga dira perdeentzat, atzerriko ekiparentzat, beraz. Pilota edera, ez, ertean usten dina, honek ere ez duka usitzen, aldiuntan Joan Logedoak taula eder bat, aldiuntan giberata, berriz edera, Jonentzat, eta pumpasare. Ez dudatu du. Biziki untsai joan zen hori. Dudatu du hartzu behar zuen ez edo ez du hartu eta segitan txartu da pilota hau. Bai. Beraz, 5. tantoa perdentzat, 5 eta biga beraz. Astapena idurriz azkarxiago asteute atzarrikoek, indartsuago asteko, eta kusiko, hau sakea, biziki ungi sakatua zen. Bortitza zen, hileko sarian sartzen zen, beraz sartu hartu behar zen pilota bai. Toki gutereken egon da hor gibeletik eta albezala entxatu da honeatzet, baina ezin. Sakea hor du puntuan, sakea. Bi berdin eta hor sumit sakeintu lego, ez ditut apuntatu egiaren. Hiru baditu inak, bai. Hau ere berriz eskuneko patatik itzulean, ez aliuntan ateratu dako. Eta ongi ekarri du. Horretzara, alduen bezala, eskuneko pareta dikina. Xare atzuen urgun. Erdiratuzten du. Oi, zepena. Anta pilota erdian zen, minan ez du untxak hausitu apantziaike eta ezkerreko marraren gaineko aldeat pastu da pilota hau. Zazpigaren pundua, zazpi eta biga beti urruñarentzat. Bi pundu urruñarentzat. Ez atzarriko entzat. Bai, eta bi pundu urruñarentzat. Bai, ados, bai, berka. Hola, bai. Pumpe batek utxiginen dako, behar ba uste zuen, beste pumpe batek ginen zakola, binan ez, jari da taulatik eta... Eta ezin izan du, bai. Ez. Beraz, aldi untan, urruñarrik hartuko dute botia. Hiru eta zazpi hala ikusti du zuen emekian ez duela... Ara, behiz, eskuineko sake hori. Ongi sakatu du. Pareta unkitzen den momentutik, berina hori gero gaiztoa da gibereko ondako. Nondik sakatuko duen bai. Berriz eskuineat, biziki ongi ekarria. Taulatuz, hor ongi tinkatzeute jokoa. Hor, sartua dira hor eta taulak zuzenago dira. Hara, giberetik ere. Hore. Eta bai, intzasko.
Bai. Piskat, bide ondo, piskat gibel egon da hor, bizpairuaren sarian zen, eta maleuski pilota intzinean pasatu dako, eta segidan sartu da biaren sarian bere begien intzinen egan zen. Berro da arte sare esperantzan zen, eta ez dakit. Utzi du, bai, bitxi da, aire zartzeko pilota zen. Beraz, Senperek berri zartu du gotia, beraz, 8 Senpertaren zat, 8 eta 4. Atzarriko entzat. Hala. Bai, batio Senpertara, Senpertara kontent izain dira, erreten badugu Patxi Lopezek nahazten hau egin. Ba, metarteka partekatu baita ekipa. Gehiago dena, perdia Senperiko kolorea da ere, beraz, ez gitu laguntzen horrek, Hortan ere, egia da, bai. Gara, efetua egin hor, bide ondok. Bai, baute usaia, efetu egin haitzeko. Ezkerrez jokaldi hori ere, miatu du, eskuinek. Hitxusi batik, ez dakit, tiatu nahi ote zuen edo berantiantzen beti. Denak harritu behitu, zenta trinketa untane halako bat entzun dugu, burrumba bat, jendek segitzen zuen eta denak harritu izan dira petio hortarik. Bai, holako pilota edera, gertatzen da hori ere. Hala, 5 eta 8 berriz urguñarrak botian. Mathieu Bideondo, eskuneko berti, baina labur izan da, eta aixe eramaiten du Jon Retegik. Bortitza aldi honetan, ezkerraz, alduen bezala. Erdian, izangotan ederki. Pilota edera Jon Legoa Gudoaren zata, ez paretza onkitzen du Maleruski. Ula! Hori peto. Zion joa horren ostuko, zer jozu. Ez peto garbia, bai. Bai, alta, aida ongi, baina hori ditu bi peto segidan. Partia estapena rengo sendo hasia zuen, eta guai. Eta urguñarrak horbiltzen ari, beraz, 8 eta 4 ziren, seietan dira. Eta, sake falta. Ostione laburgina zuen, laburrago, ez du... Urguñarrak ukan dituzten hor bizpairu punduak besten laguntzaz, eta berakin du oparia. Mementoan elgarri opari gehiago bada, bakotxak bere alde ekintzea iten baino, ikusiko dugu segida, baina, Ara, ederki itzulia, airez. Airetik, bizkuntza. Airetik berriz ez. Bitxi da, alare, biziki pilota bortitza eta ongi joa da, baina aire ez sartzea agitzen hau, utzi du hor, ez dakit. Lotxatzen den edo... Badu bizpairuaren pilota sartzen dira hor sarian, eta ez da lotzen, eta gehiago dena, sobra, negostuko sobra eskun egoiten da, erditzu egoiten da, sarian lotzeko baino eskunetik hartzeko, eskuna zartzeko. Ara, sake, on bat, Iduriz Lopezek kausitua du neugia hartua dio, eta aski luzatzen du sartzeko punpetik ireko sareat. Segur ere, hortan segituko du, ea. Alde ezkerdu egiten du. Eta hor ere, ezkerraz hartu da, ikusi duzu, remarkatu duzu? Egia, ezkerraz hartu du, Eka ezkerra junta segura du, edo ez dakit, eskunetak hor ere, ezkerraz bere izan? Ezkerra segura du, eta jokaldiak itentu ezkerraz, konfientzian da bere ezkerra ikin, Ara, zoin tabula edo hor. Jon Legoa kaldo bezala, eta errean usten du Patxi Lopezek, Gibelea eta Mathieu Bideondok, alduen bezala, mehatzen eta heltzen da. Biziki pilota hona. Alde honetan berriz Gibel, baina erditzutan egoiten da. Untxalotzen du ere. Ara ezkerraz. Eta ez paretak dienatu dut, ez du bilo alizan pilota hau. Beraz, gorrien alde izanen da, 7. kintzia. 7 eta 11. Beti zuraiderak aintzinean, beraz, atzarriko ekipa hau. Bide ondon partetik bada holda jalditiki bat hor, sartu da jokoan gehiago. Ikusten duzu emekia, hala.
Bai, ez zuen pareten kontra gero lekuik sobera eta zeharka heldu zen, berda gelditu gero, eta ez da errespa. Ongi moztua zuen ezkerraz bide ondok, biziki ongi. Baliatuko niz, pausa untaz eta pilotariek hartzen dute lehen pausa. Prezeski, emeki ikusi baitugu ostian ukandugu debate bat bazkaiteko artean, azken aldean jalantia hain pulita den hitza, eta kuriostatez izan nola erran hiztegi ofizialean, eta hor, jaiten dute kamera geldia. Jaiten ginuen, geldia ere, arras geldia, beraz, aipatzen ginuen... Geldia, geldoa, izaiten alda, geldoa hitza egan nahi du... Pulikia idena edo geldo, geldia ez, geldia gelditzen du, irudia. Pulitago atxemaiten ginuen, edo emekia, edo estikia, edo estikia, edo litakita, Arrabuski. Zuk bertzulari gisa zer diozu, zoin ditake zuzena. Etorri zautana lehenik, kamera geldoa. Geldoa, zendako ez. Hale, beste bat, hartuko duzue, edo zuena. Hale, pilotaria berriz hasten dira. Hore tinkatua, eskerraz dutzen da. Bide ondo, Mathieu. Patxik, ez keinu egiten du, bine ez du hartzen. Eskerraz, pilota edera Patxi Lopezentzat eskundio egiten du, baina Mathieu ez. Gaizki atea zaio paretatik. Bai, pareta enostuko jenatu dako, zenta paretari so bat egin du, eta iduriz jenatu du pata horrek. Eta ez du jakin merro da azken momentuan gestua aldatzen eta honeatek hartzen bakarrik. Segitu du astapeneko ideia ekin eta... Usten duzu emeza, behako bat egin du patari. Ara. Izki motza. Airetik, Patxi. Ez da punpasare sartuko, berriz erdian egiten da, Gibererat buruz. Paret unkitzen du. Jon Retegik, honek ere pareta. Ara, taula. Kausitu du. Hale, pilota edera Mathieu Bide ondorentzat. Guruzatzen du Gibererat, itzulian bilduko du. Pilota edera jaritzen dako Jon Retegiri. Bortitz. Hor miniten du. Olako joa. Mathieu Bide ondo, momentuan ez da hain eixi sartzen pilotan, biskat Gibel egoiten da negostuko, ez da zer diozuen, ez da... Horretorri da pilota aten bila, eta jo du ongi, taula luzeak gero pareta ekarri dio. Baina, behar da ez da sartzen haintzin horretan bere xokoan ez da ongi kortzen, horre gibelka indo. Ezkerraz horrenek gibelkatzen da, eta petu egiten, Maleruski. Hemendik hasteko egesago baita, baina guk ikusten duguna hori da, haintzinatuz eta airez beharko zuela hartu hor, eta gainera badu aire buita, akzeleratzen alko luke, eta pena da. Hor du gibelian aita ere, eta eganen dio zerbait, seguraski. Usu hor du alainan, Jean-Philippe Bidiondo, bizten dela, hain izagutua dela pilotako mundu hortan, eta bere semea eta bere semeak hurbiletik segitzen dituena bizten dena. Pilotari handia izana, eta orai semeak segitzen dituena, eta beti hor da, pilotan inguruan. Beraz emaitzan zuraideko pilotariak aintzinean, zilotipi bat egin dute, 14 eta 8 irabazten dute, baina aldiuntan urruñarrak dira botean. Mathieu Bide ondo beraz. Eskuneko ez mozten du airetik nola ekarri duen hori, astapenean utxegin du, baina oikoan. Eta horrene, utzi du pasatzerat Mathieu Bide ondok. Taulain laguntzaz, ez. Ez da heltzen. Ez da heltzen. Eta 15. pundua izanen da zureidaren zat beraz. Emana du partidak norabide bat, eta uste dut atzari zureide senpertaren alde ari dola hartzen, eta nausi dira, azkarrago dira, segurtamen gehixorekin. Mementon hala... Ez dira ongi kokatuak urruñarrak partidan, ez dakit,
ba bide ondo, eta gibelean behar ez da oberenean, ara, zenpuik eskoin, konfientxaekin. Hala, zukeretin zinin, atzarri konfientxarekin, ala inan, gauza gehiago irriskatzen dute, eta ala, entzatzen dira punduen txeka joitea, eta ala, haizia alde dute, beraz baliatzen dute, hobe berentzat. Hala, beraz, sortzi punduan deskarta, 6 eta 8 Zuraidaren alde. Ara, sake biziki hona haure. Bortitza, Hau, ez du ekarriko, baina... Joan legedua maleruskia kokatua zen, kokatua zen, baina ez du ere mana alizan. Baina jo orduko ageri zuen sakea hor zela sare inguru hortan. Eta indarrez eta kokapenean bietan egoki aida Lopez, bai? Patxi Lopez. Ara berriz zaila. Oso inongi. Edera izan da, gestu hori. Pleatu, zapuño. Erdian dira pilotak. Haure paret da. Ara, jo, edera bat. Bai, komediak. Eta kartzen, ostion gisa berian, bai? Ateatu dako beren ezin du bildu Patxi Lopezek Maleruski pilota hau. Beraz, urguinaren alde izanen da, beren bederatzi garena. Behatzi eta 17 beraz. Bidea ondo entxatu da, nahasten, eskointi eratuz. Xiroa kausitu du, entxatuko da berriz eseurre. Ongekarria iretik. Finki jotzen du, taula horiek fite heldu dira. Eta gibilean kokatzen du, zinez urjundio egiten du. Jon Retegi kausetzen duarik taula, indarrez nagusi da. Retegi forman da, bai. Doi heltzen da, pilota hori. Bai, efetu bat eman dio, azken momentuan hor, badu saia hori, ageri da. Ara, hor, bere lekuan zen, airez sartzeko. Aldi honetan eskuna zartu du. Ongi kendu du. Zetzen honek esa. Hoi, pumpasare biziki ongi joa. Ara, hor gonda, kertzen du. Txalotuz ezker Patxi Lopezek, benestu kausitzen. Jokaldi hori maite du, Memento bat sartuko du begin sareat. Kasu parita hemen, Jon, tegiren zat, bai, lotzen. Zen egesa. Ongik egi du. Pundu pulit bat hor. Bai, biziki. Eskoin. Lopezek ekagi ere, poliki. Untsak gibelkatzen da initz, mati bide ondo, Bai, laguna laguntzerat, bai, behar du lagundu. Hore barnean zen, beharrik airetik hartu du, eta hor eskondio egiten du, bi pilotariak joan dira, Patxirentzat gibel, baina ez da luko. Ebe perde izanen da, pundu polit bat jendek ere txalutzen dute, hartu dira pundu polit bat zela eta tinkatu bat zela, binan aldi untan ere perden alde joan da, beren mantalarentzat, urguinarentzat ez da behar da hoberena, binan zenta Mexiko zuten hobikiago bururatzea pundu hau, binan ez, perde izanen da hori. Beraz, erdietarik hurbiltzen dira gure atzarriko pilotariak, 18 eta 9. Patxi Lopez, ezker aldiuntan, ezkeraz legedoak untxartu zuen, binan eskuneko salea joan da, margaren gaineko alerat. Patxi Lopezen partetik, sakea nahasten du ere, ezker, eskuin. Eta orduan bide ondo atxemana zen hor, eta bere pilota zuen, pentsatzen dut aintzineko hain zela hori, behinan, etzen bere tokian, ara guai joan da ezker. Eta berak baina ezin. Auto nahi zuen ezker egonez, behinan sakea urrundua zuen, patxik poliki eta...
Gaiten ginoen pundu luze bat, gogor bat, eta gero ez da berriz punduan sartzeko, berriz partidan sartzeko, eta hor beste bi sake sartutu senpertar pilotari gazteak. Eta hiruaren bat, eta bai, min egiten du, Min egiten du hainitz, saketik. Pundu bat gogorra eta giberean beste hiru bote. Eta deskarta egiten da, erdiak pasatu dituzte, goita batetan baitira, goita bat eta bederatzi iztuk erreten zinuena, piskat hor ikusten dugu partidaren joan nago eta zerbait hobitzen da dira janik eta deskarta honi egin dute. Bai. Eta hori ez da luko. Noia da, bazterretik hartu du, gainetik hartu beharko zuen pilota hau? Bai, gainetik aixo izaiten da beti. Apuño badu erakutsi du ostion, eta bazterretik entxatu da, dudatu du behar da, ez dakit. Baina, min iten dute bai saketik eta gero jokoan ere aixe nagusi. Ez dako sartu, baina etzen anizu falta, enortuko zura honki du hor, gibeleko taula hontan. Entzin hortan, kasu basotu! Ula, hor kaska eder bat hartu du. Paretaren kontra joan da Patxi López. Ikusiko dugu bai. Abiadura mekian hor, eskuinen gertatu dena. Jogin du eskuin eta hor, ez da hortan. Eskimotza egin kiltzea indu. Eta hor kaskatu da. Eta kaska hon bat, behinan hor. Aterako da. Bere zutitu da gule pilotaria. Eta trinketetik ateratu da piskat, xutik zen engizki alere, baina piskat... Kolpe hartu du. Freskatzeko bere burua eta... Trinket gibel untat, kanpora joiten da piskat hatxaren hartzera eta keska hon bat hartu baitu. Baitu laguntzaileak eta atrebatzaileak berekin joan direnak. Pentsatzeko da, frango fite zutu da eta ez dela alere sobera grabe. Estu iduri, atera den gizara, atera da aski lasait, ez zuen gaizki iduri, behinan mo, alare. Hor ikusten duzu Jean-Philippe Bideondo, Euski, mentoan ez du ikusten ondik edan atea atzarriko ekipa horren kontra, erraiten dako, behinan frango nardatua iduri du eta ez du ikusten zilua nun den, Euski. Emaitzak emaiten duen bezala, goita hiru eta behatzi, eskarta ondia. Ez da ixe, lehen egan dugun bezala, saketik mina ondia egiten du, amak bat sake, eta gero jokoan ere nausi dira, indajez, eta kokapenez ere biziki hobekio emaiten dira behar den lekuan. Urruñarrak pixkat lehen ejan duguna. Galduak bezala eta behar da konfientzia eskasez eta haunditzen delarik ejan duzun bezala deskarta hori iten delarik gero zaila da. Eta Patxi beraz entzuten dituzue txaloak, zenta Patxi berri sartu da trinket untarat, ikusiko duzuen doko irudietan, sorta bat edaten du, eta pentsatzekoa da berriz bere lekua hartuko duela, ikusten duzuen bezala, pilotarekin da. Kintxeina baitzuen, min hartu du, baina izkimotza atxeman du, eta... Joentzina, hogeita hiru beraz atzarriko ekiparentzat, Patxi López, zetan den, aldiuntan, eta kintze bat egin du baino, eta hola, bote berri bat ez du apaldio, baina eskuineko paritaik ere gibelal buruz, baina ezkerreat buruz, eta Maleruzki urruñarrek ezin dute honeatu izan pilota hau. Hogeita lau eta behatzi. Aliuntan esker berriz, lotzen da Mathieu Bideondo, behan helduko alun bitean. Berriz gibel Patxi Lópezek, pilota gogorra logituaren zata, eta aldiuntan ez da helduko. Ez da heltzen. Haulago dira hor. Ez dute aixek entzen pilota eta defentsan ere hauskoja bizka bat. Saketik ongina hasten du eta gero pilota edegetik aida López eta mementoan ez dute lana hondirik.
Ara bai, esker, bide ondo etorria zen, arrunt eskuineat, baina eskerraz ongi ekarri du. Esker hona du. Ara, bizi taula. Falta hori, bai. Iten aldituzte, batzu. Urruñak eskertuko dute. Hala, egan behar dena, Patxi López, 17 urte dituena, bakarrik lehen urtea du oino gazteetan, zenta jaz gazteetan ari zen, beraz junior mailan artekoetan lehen urtea du bakarrik, jaz ikusi ginuen, ustean ikusi duzu bezala erreportaian parte hartu duela mintegi xapelketa hortan, beraz hori gazteekin zen, beraz aurten bakarrik lehen urtea du artekoetan. Eta deia finalean, eta nola finalean oino, zenta erakusten dauku zinez entzineko bat dela, eta gauza hainiz badakiela egiten hor ikusten duzuen bezala bere botoilarekin Patxi López. Bai, bide ondok behiz sakea falta egin du, zainetan, eta ez du nahi bezala egiten partida hau, eta final egun batean nahi izaten da aixe gehiago eman, eta hor ez du lortzen. Uste dut, bigarren sake falta, eta kario dira, olako opariak. Aldiuntan ezker, ez taularat eskapatu dako. Pilota edera legedoaren zahata. Gara, zoin ongi. Jentegi untsasko azpitik hartzen pilota hau. Gara. Hau atik. Bitu, berba, eskuniko paretak jenatu du. Ene ustez petokintza egiten den gisa, behinan... Itzen urgun pilota hau hartzen ahalko zuen, ikusiko dugu berba. Hango izan baita ere. Jalida mugutik, behinan ez... Gero, toki honean ezagitu, nahitea edo nahi gabe, izepena. Iretik, ezin ekarri bide ondok. Eta deskarta, haundia goita 8 eta 10 finala bat entzat, frango emaitza pisua eta gogorra alere. Bakarrik bi berdinetan egin dute berdinketa, binan hor, aire-zaire joiten dira atzarriko pilotariak. Bai, ara, utzi du... Dudaukan du, Mathieu Legedoak barkatu uste zuen bide ondok hartuko zuela, beraz, piskat duda bat ukan du, eta ez du hartu, eta azken ementoan nindako pilota... Zinez, depasatua dira hor urruñarrak, eta... Ara, taula eder bat. Nola ekarri duen ante eta behar zuen eman duen. Eta behar zuen. Zer da, zer gaiten du. Nik berriz emanen nuen. Untsasko eman zuen, Gileko zokotik nola ekarri duen berriz taulari kontra. Urruñaren alde da, zenta ezpalu jenatu, ez dakit sobrai nola ekarriko zuten, Bai, ados nahi zela. Jenatu duela garbi da, gero, ekartzea besteik izan entzen. Ez da errana ekarriko zela, edo eder bat eman entzuen gisa uziz. Partida iran narazten du, binan, eta segidan horren ondotik... Bainan patxiri sakea maiten dio, hori ere zerbait da. Eta bai, eta untsa baliatzen du. Penalti bat bezala, kasik. Oaiko martxaikin, sakea endana txartzen du, orduan. Gero, emaitzan araberakoa da partidan ikusten duguna, nagusitasuna handia, eta orduan, ez da ahigarria, ez da... Senpertak eta atzarrikoa, zueidekoak ongi, eta bestiak... Hore paretuzten du... Joan Legedoaka. Aldiuntan, sareari buz, mehen Patxi hortzen. Pilota edera Jon Retegi rentzat, ezker lotzen du. Pilota edera Jon Retegi, zer egiten du, oino sarian. Hortziren, urruñako pilotariak. Jon Retegik beti ezker untsa, obligatzen du bide ondo gibelarazterat. Piskat nahdatu bide ondo, ez du male euski apantziaikin nahi duena egiten, eta piskat nahdaturik ikusten dugu, bugatzen du azkar, eta ez da
zinez ez da bere eguna hor. Ez ahont ateraia da partidatik, gaizu, eta utxalak hausi intxetzen da gauzen itera, baina zaila du, biziki zaila du, hola gaina hartu dutela ibertzek, ez da... Hore ez da heluko, beste bote bat izanen da Zuraideko pilotariaren zat. 30 garen bundua izanen da. 30 eta 10 beti kontora blokatua da hor urruñaren zat, ez dira bat ere ugitzen, eta ikusten dira bat bestia bezala paretaren kontra piskat ez dakite ez dute ikusten nondik nondik den ateratzea Mare Euski. Hori poteko goja, ezkera salgo bezala. Soberakina zen, patxi joiten da xika, ez. Patxik sobera egin zuen. Sobera malatu da, soberan konfientzian zen eta ez. Ageri da, horako difentziaikin bi aldeak batek utxalak hausi sobera entxatzen edo zera bideondo eta gero patxi sobera konfientziaikin bestalderat hausardia handia eta piskat berezia da induena. Baina, iten aldu tranquil, ez di horrek kalte egiten mementoan beti eta ara, heldu da, xaket egin bila, patxi bere utxain ara, eta itzulikatzen du fite. Fitea morra meiten dute urruñarek, ez dute alako partida, ez dute gogortzen jokoa, ez... Ara, hor defentsan ekartzeko pilota zuen, eta beti egina hasi, pundua bertzek egin dezatela, hori izan behar da, lehen zailtasuna emaiten dena bertzeri, baina hor ez dute lortzen hortan eraz, orduan. Ara, bortitz bat. Botian berian, patxik hasi jo egiten du Gibel arteo, eta Mathieu Bideondok frango laburadu bere botia, ez da botian berian bada deskarta handia eta diferentzia bi aintzineko pilotarien aintzin ganik, Bai. Patxi Lopez, aldiuntan esker, eskuneko paretatik itzultzen da. Jan Legedoak sareari buruz intxasko. Pilota edera Mathieu Bideondok, entzineat. Patxik alduen bezala, ezkerraz, baina ez erdian utziko du. Pilota edera Patxirentzat. Ion Retegik berriz beretzat. Aldiuntan untxa esker. Eta ez du bildu alizan Mathieu Bideondok. 34 garen pundua da. 34 eta 10 beti perden alde punduak eta frango aixe joiten dute atzarriko pilotariek, Bai, partidak galdu du bere intentsitatea, bere interesak hasik eta finituko da guaiko zera berean iduriz. Nahi ginuke, pundu batzu imalezazte, oino, urruñarrek. Mathieu Bideondo ikusi duzu ustean hurbiletik rimasa egiten, hain izan nahi du horrek. Bai. Batzutan, hola partida fini delaik, hautsia delaik, izaiten da holako oldarraldi bat giletik diren partetik, eta pundu batzu etekak egiteko, libratzen dira, eta enan... Eta punpasare, perde izanen da hori. Holakorik ere ikusiko dugun. Atzarriko pilotarien eta horbiltzen dira berregoitarik, zenta 15 dira. 15 eta 10. Hala, espantxa ginuen behar urruñaren gain piskat gehiago egan. Txoko partidetan eta aire zaile joan zuten, beraz esperantxa ginuen gehiago eginen zutela eta partida atakatu bat, baina aldi honetan ez da ala gertatu. Lau txantxo txipi falta dituzte bakarrik atzarriko pilotariek garaipena joiteko. Eta bai. Konfientzian da zinez patxi eta gozo-gozoa pausatu du. Soberakinik egin gabe eta aire-zaire norbalden bezana. Beretako da pondua. 37. Ez ditut aski ezautzen urruñako gazte hori jakiteko nola ari diren usaian, baina garbi dena gaur ez dutela beren partida iten. Ageri da, bat dituztela kalitateak, baina gaur ez dira sartzen alizan nahi bezala, eta bestiak ongi baliatu dute. Bestiak erakusten dituzte
dituzten gaitasunak, bestek, baina Urruñakoek ez gaur. Baina alare diferentzia bada, maila diferentzia bada, garbi. Ula, ez... Untsa jona zen pilota garrantzeka, baina Mariuski bere gaineat jindako, ala, biskata. Lasatzen behar ba, partida filutoa balitzala, emekian ikusiko duzu horra. Untsa hartzen du airetik, eta gero bere gaineat heludako pilota. Utsu egin du pixkat eskuan, eta bo. Konzentrazioa pixkat lasatzen behar ba. Urbiltzen ere, burrutik, orduan fitetorri zaio gainera, bo. Ez da, lanjera hundia izan da ere, bakarrik hamabitan baitira Urruñakoa. Ale, Mathieu Bideondo, gibeneat, benan Patxi Lopez, ez, aldi honetan ez du ere man izan. Lagunari usten altzion, galde indio, biak hortziren, bai. Biziki urgun torri da. Giberatu da, eta eman dira bakotxa bere aldean. Patxi gonen da ezkerri duriz eta eskuin. Etorri da, labursko zen. Ongi bildua, eta beha, barnean du. Eta hori sartzen dako, eta hori Mathieu ikusi dugu, bakarrik pilota behatu du, ez da sartu lehen sarian ikusi behatu du pilota sartzen, goxo-goxoa sartu dako bere begien entzinetik. Ginoen gogo erraiteko, sakadi! Hatza emaiten dako burua, minan ez du pundurik egiten, goita 18garrena. Atzarriko ekiparentzat hau ere gogorra, eskunaz heltzen da, bai? Onat. Hau ere eskunaz, gabiltzen du. Eta Patxi goxo. Bai, josteta aidan. Eta gogorra jonentzat, untxasko ezkeraz. Hala, jendek ere txalutzen dute. Erdean usten du, Mathiek. Eta biparetak, ez hau, jari dako behizan? Biziki untsa joa zen, to. Eta Mathieu Gibel, oino alduen bezala. Gaizto zuen hor. Are. Hori, bizikuntza. Ara, dominatzen nahi dira, Urruñajak. Ja, pundu batzu iten dituzten. Bipareta, eta untxasko Jan Retegik. Biziari edera. Bipareta eskuneko murroaekin untxasko egin du eta pumpa sare joan da. Ostion inazuen ere, eta ez da sartu behin, guaikoan garbi-garbia edeka da jokaldi hori. Eta azken pundua dugu eta emeritzitan baitira atzarriko ekipa. Eta aldi honetan nire bai heldu da, Mathieuren pilota. Ez. Eskata, lasatzen da azken pundu horietan, badu ekia. Diferentzia hundi horrek olako gauzak inazten ditu batzutan. Aire sobera eta bururat eta... Barkatuko dakugu, aixe ipia gazteak dira biztan da, nahi dute, sobera egin eta behar da, eman, behar den denbora bakotxaren zat. Eta entxatzen da, bai. Bertze sake bat falta. Hiru baditu zeurikinak. Ez zuten horren beharrik, baina Hamalau punduz hiru sake falta, erraiten zuen bezala, anitz egiten du, eta marka bezala bat da azken pundu untan, Mariuski Mathieu Bideondok falta egin du, zinez ez zuten, ez ziren bere alde, alere, partida txipia ikusi dugu, behar da itortu, baina, ez da hortan pantziaike gelditu beharren osteko pilotariek horiek badute nahikeria eta gauza onak badazkite erakutsi, nahiz eta egun behar ez ditugu hoberenak ikusi. Baina beti finala bat, beti berezia da eta batzutan menperatu denak, preparakuntza eta hola, eta egun etzen Urruñaren alde. Zahikoek zaire joan dira. Ez ziren pikoan, baina alare iduri du ekipa azkarragoa dela atzarrikoa. Eta baina olako diferentziare ez dut uste badenik, gaur izaiten altzen beste partiak arxe bat, baina nausi ikusten ditut atzarrikoak alare ez da partida untan geletu behar, zenta ustean erraiten nuena mutxuko partidetan Frango Aixi Urruñarrek irabazi dute, hiru bazituzten mutxoko partidetan irabaziak, 45, 46, bestia galdua zuten 44,
Gero kanporaketetan ere finala laurdena irabazi dute 43-23, finala erdia joan dute goizeko izarrakoen ekiparen kontra 58, hala, zinez, segurazze gauza gehiago erakutsi dute beste partidetan. Dudarik ez. Hola da pilota aldiuntan xapela joanen da Atzarriko Zureidako eskualderat. Zara, haintzin gostu bat behar ba lehen mailakoentzat ere, zenta beste Atzarriko ekipa bat aiko baita istantean. Hori berantzeko ikusiko dugu, mentuan ari da protokoloari prestatzen, bai ikusten dute iserriko hauzapeza okubitzen dena, baita ere René Muscarditz elkarteko presidenta. Zara, sariak eman dituzte pilotari gazte horiek, zuek ere segituko duzue zuzenean hemen isarriko trinketontaik, behaz artetik ikusten duzue pundu batzu emekian. Artetik erraiteko behar da emaitzetan bai gira, atzo ere bazirela pilota partidak. Atzo Senperen. Bai, Senperen, presaski jokatu dira. Gantxiki trinketian. Hori da, hortziren atzo atxalian ari ziren gazteak lehenik. Eta beraz, emekia ikusten duzuelarik. Beraz, horra izan dira gazteetan Sarrako Izarrako Jon Mariluz eta Unai Etxeberrik, irabazi dute 50 Azparneko Peio Irribar eta Iban Izokoren kontra. Beraz, aldeuntan Sarra joan da xapelketa gazteetan. Eta bigarren mailean, Ibisartarrek irabazi dute, David Etxeto eta Nikola Dufok, 57 frango aixe irabazi dute, airedikiko Iban Jorregi Berri eta Bastien Irribarren kontra. Hala. Beraz, horiek bigarren mailakoak ziren, hor ikusten